Azken urteetan ura hartze, tratatze eta berriro ibaira itzultzean asko hobetu dugun arren, oraindik ere hainbat kutsadura eragileren aurrean ez gaude prest, potiken aurrean esaterako. Hainbat ikerketek diotenez, uretan bukatzen duen botikak badu eraginik bertan bizi diren espezieengan. Kutsatzaile berri hauen aurrean nola erantzun asmatzen dugun bitartean, saia gaitezen behintzat, ahal den neurrian hauek uretan buka ez dezaten. Keinu txiki bat, iraungitze data gaindituta duten botikak komunetik behera edo zaborretara bota beharrean bilketa puntuetara eramaten baditugu, orduan nabarmen murriztuko genuke urari eragiten diogun kaltea.